Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Semeok aitorritza humiltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakidura jainko guztiza altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz. Oi jainko, zu bakarrik zera santua, eta zu gabe ez da inorronik. Egizu taiz santuaren otoitzari esker, bizi gaitezela orain, gero zure aintzari gabe ez gertatzeko moduan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itur kutxa eramatea, jaunaren aurrean iturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedeinkatzea, eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zapirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bainute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut dedikatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Kupibera da jauna eta errukiorra, beran da xabe eta guztizon bera. Bertan dago jauna zintzoki deitzen duten guztiengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoaren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zure jauna. Behin batean, Jesus otoitzen ari zen leku batean. Bukatu zuenean, ikasketako batek esan zion, jauna, irakas ezaiguzu otoitzen egiten. Joanek bere ikaslei irakatsi zien bezala. Jesusek esan zien, otoitzen egitean esan zizue, aita, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinoa, emai duzu egunean eguneko ogia, eta barkatu gure pekatuak. Guk ere zorri diguten guztiei barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazutzi tentaldian erotzen. Jaunak, esana, eskerrak zuri jauna. Dokoan bizak Santa Taiz ospatzen du. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, Santa hau Egiptoarra izan duzan baino, erromatarrek Egipto menpean zuten garaikoa. Laugarren mendean gutxi gora bera bizituzen, ja kristautasuna jakinean, bertan oso errotua zegoen garai batean, baino bere oainikatean ziren kristauak, eta bere, esan genezake, aurreneko bizi modua, izan duzan batzuk, esaten dute prostituzioan, aritu zela horregatik izaten da, prostituzioan izan diren emako guztien zaindaria, bera dugu, baina edozein kasutan, horako bizi modu esan genezake ez hamar aginduen araberakoa ez zuen eduki. Baina gero, kristautu zen, eta halako bihotz berri zaudeak eduki zuen, eta basamortuan egotu zen, eta bizi monastikoan bukatu zituen bere egunak jainkoari eskenita. Eta gaur egun santa bezala ospatzen dugu. Horrek gogorazten digu, beste kasu eskolan bezala, jainkoa ez dela guk izakiak askotan izaten geran bezalakoak. Guk edo gizarteak askotan pertsona bat markatzen badu, pertsona bat seinalatzen baldin badu, pertsona bat izeo zera leporatzen baldin badio, akaso ja pertsona hori bere bizi guztiako markatu egiteko da, baztertu egiteko da. Jainkoa ez da horakoa, jainkoak markatzen du erabat markatzen du.
eta mundutan pekatarik handina bilakatu daiteke munduko santurik handiena Jainkoaren graziaz. Eta nahi du Jesusek saia egitezela olakoa izaten. Ez pertsonak seinalatzen, ez pertsonak baztertzen, ez pertsonak betirako markatzen. Ez du esan nahi, irizpide moralak eduki behar ez ditugunik, baina bai kontutan eduki behar dugula alde batetik, guk beste gurekin eduki nahi izaten dugun konprentsio hori, beste gurekin edukitzea nahi izaten dugun konprentsio hori guk ere eduki behar dugula ere besteekin. Ez gaizki dagoena ontzat emanez, baina bai halako Jesusen antzeko bihotz zabal bat eskatuz. Eskatzen dugu bada gaurkoan holako bihotz bat eman bezala guri. Oigen, jauna, taiz santuaren jaia ospatzean, zuri Jainko handi hori eskaintzen dizugun sakrifizioa izan bedi guretzat salbagarri eta zuretzat atsegingarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunaren dauzkagu. Eskerrak Jainkoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezu eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, Jainkoikoa guztidun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fedeitorten ederraz, indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argilo erakusten guri zure maitasuna, zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak ere egiten digu, eta egin otoizak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zerugoienetan. Bere inkatua jaunaren izenean datorrena, osana zerugoienetan. Santu zerabaik jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egintzazua da santu ogiako hauek zure espiritu etxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afarondoan kaliz harturik garrezen eskerrak emanez, bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, ditugu berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatu markatzeko isuriko dena, egiztu hau nire hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa, eta biztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berrioa. Horregatik jauna, zure samearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari oratu gaituzulako. Eta balki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin izala. Izango gogoak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, Ureita santu eta gotzailerekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoak jauna bizteko itxaropenean jadiran gure sendideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure orpegiaren argitan, errokizak izkigu
arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez izagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko balguztidun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emai duzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diegunezkero. Ez gaitzazu zintetaldia jautzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitza guztietatik, emai duzu pakea gure egunotan. Zure errunkiberi esker, ekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zailo dela. Zure arezuerreketza, zure akuspeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoludei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinisminari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zure elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zurekin, eta zure espirituarekin. Emaio zure pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaio zure pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duen, zorion txuak jaunaren maila deintuak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zazuizat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Doaiz santuaz ase gaituzu jauna, egizu taiz santuaren jaia ospatzean, opari honetan serbitzari apal izan geranok, suma dezagula gero eta gehiago zure salomen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituaren berika zaintzat eta jainko guztiaduna gaitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoiko hori.